Karbonue atmosferan betidaniko kontua da, era natural batien, era kontu biologiko haitxik, kontu geologiko haitxik eta dauen kontua da, baina azkenengo urtietan pasatzen da biena da, karbono konzentrazioa atmosferan ugeritzen gabizela. Eta horrek arazo sortzen duz. Era desberdinetako arazoak, baina bizkor batien esateko klima aldaketa bat sortzen dabil. Orduen, klima aldaketa horrek eragin kaltegarri sortzen dauz gizartiengan, eta hor azten da buruaz jokue, zelanik egin aurre klima aldaketa horreri, aurre iteko atmosferan dagoen karbono hori gitzitu biko gonke, eta hor azten gara ikusten basuek modoko ekosistema natural batzuek zelako funtzio bete aldaben biherrixen horretan, zelako laguntasun eskaini aldozkuen. Orduen, hori gero gizarteratzeko, azken batean pertsonen artien gauzak aurre eruteko eta alor ekonomikoen hiltzatziek komenigarri da, eta hor merkatu batzuk esartziek komenigarri die da aukera hon bat die. Orduen, hori dan hori aztertzi da ikastaro honen helburue. Bai klima aldaketie bera, atmosferan dagoen karbono ugaritze hori, horreri aurreitzeko basuek ze laguntasun eskaini aldaben, eta hori gizartien implantetako sartzeko, merkatuek erabiltziek zer suposatzen dauen, ze aukera eskaintzen dauen, ze oztopo izin aldien, hori dan hori aztertu, eta gainera ariketa moduen saiatuko gara Euskadireko bertarako hori zelan atondu geinken apur bat adierazi dizkuela. Horreri buruz doie ikastaro.